Azken portuko igerilekura hurbildu gara gaur, hain zuzen ere Bidasoa 21eko klubeko seniorrek ohorezko dibisioan egotea lortu dute, Espainiako kopan, mutilak lehen postua lortuta eta neskek bigarrena. Eta horretarako, edo horren inguruan solasteko, ona hurbildu gara Oskitz Aguilarrekin solasteko, bera klubeko entrenatzailea baita. Kaixo Oskitz, zer moduz? Ondo, egunon. Egunon. Aipatu dugu, ez? Bueno, zuen mutil eta neskek lortu dutela ohorezko dibisioan egotea. Alde horretatik pozik, ez? Bai, oso pozik, azkenean ideia bat zen, berriro ohorezko maila egotea. Neskak aurreko urtea jetxi ziren, baina mutila ja denbora zara baten lehen mailan. Horten ja lortu dugu talde kompetitibo bat egitea, eta paus hori ematea. Espainiako kopak lortu zenuten hori, ez da? Bai. Nola da txapelketa? Txapelketa hori nik askotan dituz referentzia futbolakin, izango zen liga bezala. Orduan, egiten dira, jornada bakoitza, izan beharrean, proba bakoitza. Orduan, proba bakoitza puntu bat ditu, eta horiek egiten dira, segunta ze postu dituzu, eta denek ekipo guztien puntua egiten dira, eta horrekin. Aipatu dugu, mutilek lehen postua lortu zutela, beraz, lehenak izan ziren eta zuzenean, ez, ohorezko dibisioa. Hori da, bai, eta neska ere bai, atzeko mutilak hori lehengo igozien, lehengo izan da seguru igotzen da, eta azkenean txapelketa bastante ona dituten, hasieratik lehengoa juntzien, momentu bat egon dutzen bigarren hasitzera hurbiltzen, baina berehala bueltatu ziren eskapatzea, eta nesken kasuan, antzekoa izan zen, baina hirugarrenekin egon duzen burruka, arazo dut genuen relego batean dosarik bigatu zigutela, eta horrekin igual lehenengoa bera geneikak. Hala ere, bigarrenak eta lortu duzu, ez? Aipatu duzu, hasiera batean, espero zenutela berriz ere maila hori lortzea. Bai. Ados. Denboraldi horrela hasi duzu, ez? Horrelako igoerarekin, beraz ezin hobe, baina ez da lehiaketa bakarra, ez? Jokatu duzuena denboraldi hasiera honetan. Espainiako txapelketan ere, hori da, abenduan eduki genuen absolutu mailan Espainiako txapelketa, hori da individuala da, ez da ekipoka, eta bastante ondo jendea denbora hobetu ditu, ez da urteko txapelketa errexena, zenan oso goizaten da, eta piztina motzan, bai horitu dakagu piztina motzan entrenatzea, baina jende asko dakagu Donostian entrenatzen dula, piztina goizia. Orduan. Ederki hori mundutik, 2025 honetan zer etorriko da, zer lehiaketa dituzue aurre ikusita? Oain otsailean dakagu Euskal Kikidegoarekin Espainiako txapelketa alebinekin, infantil eta juniorrekin, gero Euskadi mailan bai Euskadiko txapelketa, eta gero martxoan Espainiako opena, dela absolutu eta juniorrentzako, eta gero infantilien Espainiako txapelketa. Eta ja pasako gineak udarako temporada. Berti, aipatu duzu zenbait maila, denetara zenbat igerilari dituzue aurten zuekin lehiatzen? 200 y pico esango dituko. Eta buruz zenbakia, baina 200 y pico. Jende honitz da, eta azkenean, ez da kirol, ez? Ez da oso kirol ezaguna, baina azkenean bai ez daia dakagu hau txikia jasotzea, baina adira pixkanaka lantzen. Berti, gero aipatu duzu, aste santuan eta horrelako konzentrazio ez, bereziak egiten dituzuela, aurten ere ginen dituzu. Bai, aurten jugoea beti bezala alebinak eta infantilekin Benidorrea, 9 egun, eta gero junior eta absolutua, Gipuzkoa Janesea 9 egun. Horrek ere lagunduko du ez, taldea osatzera, azkenean garrantzitsua da hemen ere taldea osatzea, iduri du ez? Igeri egitea individuala dela, baina azkenean laguntasuna eta dena oso laguntzen. Nazioan egiten duguna gutxinez ditutena alebinekin Benidorrea, alegin eta infantilekin, eta lehenko dituguna alegizten da mobilak endu. Eta orten dugu gabero ordutxo bat mobila, portugazik egiteko, Instagram ikusteko, eduten egiteko. Egun osoa pasatu dute mobila gabe, eta kalean. Zentroan, baina, Eta igeri pentsatzen dut ibiltzen direla, ez? Entrenatzen dutela, baina badira bertze jarduera batzuk. Egiten duguna goiztatxean entrenatu,
eta argatzen dena, eguraldia guztien badigu eta ondartze da ju. Eta bestela, gaten denbora librean, han juten garen eskolan, da gate tenisa, futbol zelaia, padela, orduan, libreria egiteko, bai. Ederki. Aipatu dugu, denboraldi hasieran izaten direla, normalean helburu batzuk, horietako bat agian ez, Kopa zen. maila hortara igotzea zen. Hori da lortu duzuena. Badira bertze helburu batzuk? Azkenean orain jaria helburu pertsonala, bakoitzana, dela batena igual Euskadiko txapelketa jun, Espainiakora, Espainiakoan final bat egin, domina lortu, eta gero niretzako importantena denbora jobetxaga. Disfrutatzea eta denbora jobetxua. Bituzue baten bat da uste duzuena urtengo 2025 honetan, lortuko dutela zertxo bai berezia? Nik uste batzu ditugula Espainiako mailan finala egin dezaketela, junior absoluto mailan aser egin dakagu, Petra, Amaia zendoia bai, gero hola lehibinetan baditugu aurreko urtean medalla lortu zutenak, ordin zongo zabiltzaten, eta infantiletan aurreko urtean medalla lortu zutena, baina orten egin txilikoa dira, así que igual ikin bat zaiago dute. Horretarako, entrenatu behar da, eta hemen sartu. Nola antolatzen dituzu entrenamenduak helburuei begira edo? Normal ditugu entrenatu hori segunta zeharina orduko puru batzu, asteetik larun batean. Ditugula bidasoa dago bastante zabaldua, gaude Irunen, Hondarribin eta gero Arsaldean. Larun batean saiatu dugu denak elkartzen, bakoitza bere adineko taldeakin, batez hori, lehen esan dugula pina egiteko, denak elkartzeko eta taldea egiteko. Eta, ikusi ditugu pixka bat helburuak eta nola aurre ikusten duzu 2025 ikusten duzu, ondo, klubaren atletik ere ez? Arira buelta berrio ematen, atzeran dira katxire, janik iretzen momentuko kluba, eta igual ondo da momentu lasaiago, pizkin bat lasaiago, baina buelta eman berrio gaude hor bueltan. Ederki, Euskitz, mila esker gonbidatzeagatik, klubaren inguruan solasteagatik, eta, sortean, 2025 barako. Iezet.